Urriko azken asteleenean abiatu zen 2024-2025 neguko lehiaketa eta otsailaren 16arekin finala handia. Gau honesaten ohituta gaude hemendik, gaur ordea Gernikako Jaialai pilotalekutik egun on dizuela pilotazaleok. Zer modu zarete? Ibon Aldazabal, egunon. Egunon, Xavier. Jokin Arbe, egunon zuri ere. Egunon, Xavier. Bueno, ilusioz, etorri gara, bi bikote bikainen arteko finala ikustera. Bai, hori da ez, bi bikotiek hemen zehose gaitxi daoz. Naiz eta, bueno, favorito bakarra dauen, iezko txapeldunek. Baina, bueno, partidu behar bat ikusteko gogoz. Hauexak izan dira bi bikoterik onenak, zalantzari gabe, eta orain ikusiko dugu. Zer gertatzen den partida erabakigarrian? Bai, ez, orain arteko txapelketan zier, bikoteik onenak izan die, baina hau finala da, partido bat da, eta hau gauza barri bada, gauza desberdin eta ikusiko guze pasetan. Zuk favoritorik balduzu? Bai, a ber, nik favoritotzat, Aritz eta Ibarrutea joko neban, txapelketa guztixen zier oso txapelketa horekatu egin dabe, haulez isaik ez da berakutzi, eta nik usteot aurten be favorito eurek dagoezela. Zuk nola ikusten duzu? Bai bonen antzera, ez da, iazko txapeldunek izetiaz gain, ez da, haulezi puntua berakutzi. Ez dut uste bez euren partidu onenak egin dabezenik, baina alan dabe erretz irabazia ez partidu asko eta zeo zer nahi dago esan horrek. Aginduak ematen ari zaizkit, zer esaten ari zarete lankideok? Bai, bueno, gaur lankide sorta, beti etortzen gara lankide sorta ederra, baina gaur oraindik talde osatuagoa ekarri dugu, eta asteroko lankidea Anne Murua Mendiaraz prest dugu, gainera bikote arroxa ondoan duela. Eguerdion ikusentzuleok, eguerdion irukote. 16 jardunaldiren ondoren gaur ezagutuko dugu zein bikotek jantziko duen Winter Serieseko aurtengo txapela eta hemen, bikote hautagaietako bat. Aritz, eguerdion, zer modu zaudete? Eguerdion, ondo, ez da, goixin-goixa ordutegi arrerue, baina, bueno, prest. Jon, etxeko lanak egin aldituzue, gaurko partida nola planteatzen duzue? Bai, ez, ikustigu eurek esan jokatzen daben, ze ingendun txarto euren kontra jokatu denun semifinaletako partidun, eta hoxe, topera zibikoa, hasieratia bentajatxo hartzeko. Aritz, gakoa non egon daiteke? Bueno, erremateti, ez da, ondo urteten badago hasieran, ja beti urteten da modun, ez da, isi alde urten gozku, eta hori hoxe aprobetxau bihar. Egungo txapeldunak zarete, Jon zuk txapel bat baduzu Winterrean, Aritz, zuk bi, esaerak dio, behin bi ezkero hirugarrena seguru, ala izango alda? Ia, egixe dan, ez da, baina, bueno, badakigu lan asko dukugule, oso bikote gogorra da, finalin da oso gaitxik, danok emoten gaitxue favorito, baina gu badakigu lanak ondoen biko duzula, ze eurepe esan dute modun sosa itxeaz finalin, eta gogorra zibiko gara. Berehala jakingo dugu, zer gertatzen den, zortirik onena opa dizuegu bikote. Baditut nik bi lagun azpeitiar ona askotan etorri direnak aurten ere, eta gaur sarrerarik ez, eta bagazpara etorri dira, bestela egun pasaiko dutela Gernikan eta Olaz Foruria, zu hortzaude txarteldegi inguru horretan ez da aukerarik, ala? Eguerdion laukote eta eguerdion ikusentzule guztioi ere, ez da aukerarik egia esan duela aste ugari bukatu zerelako gaur hitzordu handi honetan egoteko sarrera guztiak hori bai, azkenengoak berandu ibili diren horiek, oraindik ere sarrerak jasotzen ari dira hemen nire atzean. Laugarren edizionek arrakasta izugarria izan du Jaialai olatua bizirik dago eta bizirik dago ez du inork hau galdu nahi, lehendakariare duela gutxi heldu da, ona Gernika Lumoko frontoi honetara, Jaialai pilotaleku honetara, Bizkaiko diputatu nagusia eta Gernikako alkateare bere aldamenean izan ditu. Horiek bai, baina astelenero ona etorri direnek ere ez dute gaurko hitzordua huts egin nahi izan, hemen nire atzean ilara handiak daude, astelenetan hoi gertatu bezala Gernikan ilara luzeak sortzen dira, hori bai, gaurkoan ikusi dugu, nahi baino lehenago sartu dira, barruan musika ikuskizuna dagoelako, barruan giro paregabea dagoelako, eta inork ez duelako pilotarien aurkezpen hori galdu nahi. Abonuak salgai jarri zituztenean 1800 bat inguru minutu gutxian bukatu ziren, eta abonuen ondorioz sarrera gutxi jarri dira finalerako salmentan, oso gutxi ziren 100 bat, eta horiek 5 minutu baino gutxiagotan bukatu zirela esan digu antolakuntzak. Hortaz giro paregabea beste behin ere Gernikan Winter Seriesaren olatu honetan. Merezi bezalako ikusmina final honetan,
eta lehen bikote Arrosa harrapatu duanek, orain berriz Laduch eta Mantzi ditu ondoan. Hirukote hemen dugu bikote urdina ere, kantxaratzeko prest. Ludovic, Mikel, eguerdion, zer modu zaudete, ze gorputzaldi, Mikel? Eguerdion, ondo, ya azteko guakin eta dana emateko prest. Ludovic, el día de la presentación nos dijiste que no venías de vacaciones y claro está, ahora toca rematar el trabajo bien hecho. No, sin duda. En la primera entrevista no te digo que no vamos a ganar el Winter, pero seguramente que teníamos las armas para hacer algo y ya, pues estamos en final, entonces estamos contentos. Mikel, askotan teoria eta praktika ez dira bat etortzen, baina etxeko lanak egin aldituzue. Nola planteatzen duzu gaurko final hau? Bueno, partidua beti bezala, aritze bitau, guk partidua luzatzea jongo eta hori xe, ezkenean, gaurkoan nik uste eta aritze ebitatzen nengoela, eta hor latxitorrena, Ludo, en semifinales perdisteis contra esta misma pareja por 2 sets. ¿Habéis vuelto a ver el partido? Hoy veremos algo completamente diferente. No, sí, claro que hemos visto el partido para ver lo que hemos mal para hacer el contrario, seguramente. Bikote, zorterik onena opa dizuegu, eta kantxan ia zer gertatzen den. Ea ze gorputzaldirekin etorri diren Laduch eta Mantzi. Laduch urduri xamarrote zegoen irudipen hori eman dit. Bai, ez dut eukinik aukerarik berakin egoteko, baina entzun dut hortik hori. Bueno, jokatzen hasten darien pelotari bat, askotan librau itxen dabe bai, eta nik badauket gogue, oin arte ikusi dugun Laduch ikusteko. Pelotari errematatzaile bat, beti gorain dabena txapelketan, eta ia gaur bera izetie lortzen da. Aritzerkiaga berriz, bueno, armosoa, baerra egin da, etorri omen da, kafesnea bizkotxoarekin. Ez, bere rituala eukitzen dugu beti, lasaitxasune da bere doaietako bat, ez? Beti hori sentsazio hori egoten da, beti emozio igulekin dauela, eta gaurko moduko partidu baterako hori baliabide handixe da, baina bai, lasai ikusi dugu eta seguru partidu lasai hasiko da dela. Urriaren azken astelenean hasitako txapelketa hau, iritsi da final handira. Eta gaurko finalean parte hartuko duten lau pilotariak, bi bikoteak, animo faltarik ez dute izango ikusten duzuenez, badira pankartak batzuentzat, besteentzat, denentzat, eta oraintxe bertan jaitsiko dira kantxarantz. Jendea zutik, ez dute deuskaldu nahi, eta hemen dator kamisetak ere atera dituzte Ispasterren Pink Panther or Ispaster Ispasterko Pantera Arrosa. Sekulako urtea izan zuen atzo, sekulako denboraldia, eta neguko lehiaketa honetan ere izar nagusia izan da orain arte, eta zer nolako lana egiten ari den Jon Ibarluzea, Markines Emingo atzelari gaztea, iaz eman zioten
jokatzeko lehendabiziko aukera oso ona eman zioten, onenarekin jokatu ahal izan zuen, eta hori beti da abantaila. Aurten berriz ere elkarrekin jarri dituzte, eta favorito dira gehienentzat. Eta hemen Ludovic Laduch, oso mutiko alaia irribarretsua, lotuan txean ote dagoen utirudipena, baina libratzen baldin bada argi honekin. Ludovic Laduch, eta hemen mutrikuko atzelari gaztea bigarren aukera izan du neguko lehiaketan, eta sekulako jauzia egin du. Kalitate, egonkortasun, sasoi, joko handia erakutsi du, erregulartasuna aipagarria ere bai. Eta lau pilotariak hemen dituzue ikusleen aurrean. Argazkia aterako dute, atzean 2000 lagun zutunik dituztela. Igor Etxebarria diardu hemen zeremonia maisulanetan. Dena prest daukate, eskailerak ere bai, altuerarik egokienaren bila. Kamera eskuan, ongi argiztatuta. Eta klik. Hor geratuko da, irudi ederrau. Urte oparo asko etorra ditezela ondoren, baina aparraldi hau benetan gozagarria izaten ari da. Pilotariek txapelketa osoan zehar izan dituzten estatistikak dituzu hauek. Ibilitako metroak, Aritzerkiagak 4.646 batez beste partidako. Laduchek dezentez gehiago 5.519. Partiden iraupena, Erkiagaren partidek orotara, ordubete eta 8 minutu pasatxoko iraupena izan dute. Laducherenak luzeagoak izan dira, ordubete eta 17 minutu terdi. Esprintak, 17 sprint batez beste Erkiagak, ia alako bi Laduchek, 32. Esprinten abiaduran ez dago alde handirik, Erkiagak orduko 24 kilometroko abiadura hartu du, handixeagoa Laduchek, 24,8koa. Egindakoak, partidako 16,7 tanto Erkiagak, 12 terdi Laduchek. Galdutakoetan oso alde txikia dago. 4,8 Erkiagak, 5 Laduchek. Pilotakadak, 96 Erkiagak batez beste, bikotearen pilotakada erdiak jo ditu, pasatxo, eta Laduchek berriz partidako 101 pilotakada gehiago, baina alere bikotearen 148 jo ditu Ludovicek. Eta atzelarien datuak, 4.128 metro egin ditu Ibarluzeak partidako bataz beste, dezentez gehiago mantzik, 5.551. Partiden iraupena lehen erakutsi dizuegu ordubete eta 8 ordubete eta 17. Esprintak, 7 sprint egin ditu partidako Ibarluzeak, 21 mantzik, alako 3. Sekulako aldea dago hor. Esprintik azkarrena, 23 terdikoa. Ibarluzeak 27,7 kilometro orduko mantzik, galanta da. Egindakoak 3 tanto egin ditu partidako Ibarluzeak, 3 terdi mantzik. Galduak 5,3 markinarrak, 4,8 mutrikuarrak. Pilotakadak 95 batez beste Ibarluzeak, ia bikotearen erdiak, mantzik 110 bikotean 152 berak. Eta estatistikak ikusirik berriz ere
Murua Mendiarazen gana eta Olatz Foruriaren gana jo behar dugu. Lehen bi muturretan ziren, uste dut pare-parean direla orain. Oso gertu gara Xabier izan ere, esan dizuegu inork ez du itzordua galdu nahi, eta beti berandu biltzen horiek ere gaur sasoi zibilidera ane, astelenero zuk bizi izan duzu, jaialaiko giro hau, gaurkoan ez da gutxiagorako izan. Olatz, esango nuke gaur ere giro ikaragarri izango dugula, astelenero 16 jardunalditan izan dugun bereziagoa are, gaur eta kirol ekitaldi bat, baina gehiago dela esango nuke Winterra. Elkargune bilakatu delako, festaz gozatzeko aukera bat bilakatu delako, esan diguzu, prest daudela zaleak, kantxan ditugu 4 protagonistak, beraz, azadilla festa. Azadilla festa, eta ea gozatzeko aukera dugun, seguru final handia ikusten dugu lane. Hala izan dadila, hola, zalga nahi genuke, eta baita puntizek eta publikoak ere. Hala izan dadila. Ea, egun onna duten, inspiratuta etorriak diren 4 pilotariak eta merezi bezalako hainbesteko jendetzak eta telebistaz begira dauden milaka lagunek merezi bezalako eta ikusminaren araberako final eder bat ikusten dugun. Bueno, bikoteekin guk hainbat jolas egin izan ditugu, esate baterako bikoteak banamanan hartu ditugu eta elkarrekin ze ezagutza maila duten eta neurtu dugu. Bueno, izan dira une xelebreak eta zapargarriak. Onatx! ¿Qué animal tiene? A ver. Voy a fallar. ¿Qué? ¿Cómo? ¿Qué dices? ¿En mi casco que hay un perro? Oh, c'est pas possible. Pantera rosa. Mira qué pasa. Maishua. Jesús. Postre, comida, la entrada. Random Han. Se está poniendo fácil. Qu'est-ce que je sais bien faire? Cantar mejor que cantar, Claro, te sorte. Esas pilotas, esas pilotas. ¿Has entendido una vez cantar en euskera? Ah, bueno. Y ya veces no, Mutriku, ¿hay un hospital a Mutriku? No tengo ni idea. Esta pregunta es más difícil que la de antes. Bueno, puntos digo yo. Ni quiño la ves. Yo soy mi favorito burgador. Mentira. No te conozco ni hostias. ¿Puedo cambiar de pareja, por favor? Bueno, ez dakinik elkarren ezagutza handirik daukaten, baina konexio ona dagoela behintzat ikusten da eta horrek ere balio du. Bai, bikote bisep oso ondo eruten di elkarreaz, ondo zautzen da elkar, bakotxa bere bikoteki die eta hori garrantzitsu da ondo errentitzeko. Bueno, ez dira lehenbiziko fasean ez ziren multzo berean izan, gero finalerdietako ligaskan egin zuten topo, eta lehendabiziko jokoan abantaila handiaren jabe izan ziren Ladutxe eta Mantzi. Joko arkies egin ziren eta ja bigarrena oso bestelakoa izan zen. Bai, kontu ez da izeten ez, zelan hasten dan, importantia da bai, baina zelan amaitzen dan importantia da. Eta gaurkuen nik ustot aldrebez izen aldala, nik ez dakit zehoz ere gezatozte, hasiera on bat oso importanti izango dala gaur. Bestalde, Erkiaga eta Ibarluzea askok eta askotan estutu dituzte, aurtengo txapelketan, pentsa, Urrutiak eta Baskek nolako estutua eman zideten, eta geroago ere ibili dira larri baino larriago, baina hauek itotzen ez bai duzu, arnasa pixkaren bat duzten baldin badiezu, azkenean zutitzen dira eta beraiek egiten dizute rauk. Hori da, ez? Aurreko alkarren kontra jokatu bere partido horretan ikusi izan, abantaia handixea zeu izan, 13 tantuen 6-8ko tantoko abantaia eukien Ladutxek eta Mantzik, baina ez ben set hori amaitze lortu, ez ben kokotera jun eta oin bukatu biau zetau, eta horrek emotzen aukeri aritzeri eta atzetik etorri gueltie, eta azkenien eure partidu irabazti, ez? Oso maila handiko pelotari xedi, eta ezidontza zuen laguntasunik gitxieneko ebez, eurek dating 8 gauzak ondo, eta zuke saiatu bizazena, zeure lana hobeto baino hobeto itxe. Bueno, ari dira berotzen,
materiala beti izaten da garrantzitsua. Jokin, nolako materiala behar duela edo bilatuko duela iruditzen zaizu zure logikaren arabera, bikote bakoitzak? Ba, bueno, prentzan eta irakurri hoten agaitxik, bisek aukeratu dabe material bizixe, 106 da 108 gramoko kiskixe deukena. Baina, bueno, nik ustot gakotariko bat izango dela, batez be bikote urdinan partetik pelota barri bat erabiltzie. Izen moteltxo ezin bizixe haue, barrixe. Horrek nahi dau esan, bueno, hasieran berotu barik dauela, eta aritz errebotetik kentzeko modoko arma bat dala. Nik ustot hori dala teorixie, baina hemen teorixie eta praktikie askotan ez doi eskutik. Mantzi mutil bizkorra da, fisikoki, Ladutxe ere bai. Behar bada, hankaz eta auspoz eta kolpez eta gehiago dira. Hori ez da dena. Ez, berez, esatu duzu, fizikoki, partiduen fizikora jungo bazan, berez variabide geisha daukie Ladutxek eta Mantzik, baina, bueno, esan duzun eurista dana, eurek saiatu bida bena da aritz alanik eta egitxen jokuen sartzen, Joneri kargau jokue, horretarako Jokinek esan dabe modu, partido, pelota barrixez baliatu bidabe, pelota hori azken baten aritzek jokuen gitxia sartzeko aukeri eukiko dabelako, eta hori euren estrategizie, nahiko argitsi da estrategizie, baina gero hori betetzie, horria zailtasuneko hori. Pilotarien datuak ikusten ari zarete. Banan, mutriku harra da denetan gazteena, 25 urte ditu Mikel Mantzi Sidorrek. Eta, bestetik, aipatu nahi dut, orain jokoan den beste lehiak eta hori ere, Danian, biak eta garrantzitsu bat, azken bikotearen faltan zen, gonbidapenezko lehiaketa batean nagusitzen zirenek izango zutela aukera bagenekien, aukera hori baliatu dutenak, eta ez gara bat ere harritu, Urreisti eta Gorka izan dira. Bai, bertan irabazin dabe, bertako txapelketia, horretaz gain, kriston eguko txapelketia indabe, nik usto txapelketako sorpresia izen dela. Eta, bueno, apurke, aginek erakusten da bilen bikote bat da ez, bikote modun kontuten hartute eta pelotarisek banaka kontuten hartute. Oin, semifinal eta final dun txapelketa bat eukiko dabe, oso formato laburrekue, eta hanbe erakutzi biko dabe, oin arte erakutzi daben bardin-bardinak. Bizkain Cup izena jarri dioten lehiaketa da, lehiaketa garrantzitsua, izar handi asko izango dira, eta, esan bezala, harako eskubidea edo txartela lortu duten azken ordezkariak, Urreisti eta Gorka izan dira. Elkarrondo ezagutu dute, elkarrekin oso lan ona egin dute. Eta datorren larun batean ikusi ahal izango duzue Euskal Telebistaz gauean. Eta hemen agurraren doinuz kantxara doaz epaileak txapa jaurtiko duen mutikoa, saskiari eutxiko diona, eta lau pilotari. Sakea, ean hori egokitzen zaio. Protagonismo pixka bat, nahi du txapak ere. Horren alde, sakea. Alde baino kontra gehiago izaten dela sakea. Egokitu, urdinei egokitu zaie. Ladutxek aterako du lehen dabitzeko sakea. Eta motel txamarrarekin ustez. Eta gaurko partiduko gakuetako bat bai, sake batez bela dutxen sake hori da.
azkeneko partidun da ikusi genuen, esan ondo ibili, lau pasatara oso pixko erreldu zen, horre gero baldintzatu eitxikatu dana, gainera batez garitzeko sakien sartzaile edan pelota hori baten kontra, eta gaurko partiduen ondo ibili nahi badabe, sake hori ondo zeintu diko da. ¿Quieres empezar con esa? Ea zer dioten pilotariek. Konzentratuta Ibarluzea. Luego cambiamos. Un par de tantos y luego cambiamos. Bueno, Ya vamos desde el principio, teoria bintzat, Concentrados desde el argi principio ekarri hasta el dute. final. Pare bat Los onto dos juntos, eta aldatu. venga. Pilota Podemos, berria, hotz eta motel egon dadila, eta Erkiagak ez dezala errebotea baliatuz txikizi horik egin. Bakoitza bere lekuan, bostean Ispasterko eiztaria. Ibarluzeak probatu du pilota. Eunda sortzi, Geuri, eunda sortzi. Eunda sortzi. Eguerdiko 12 minutu. Hasi da neguko lehiaketaren final handia. Sakea bikaina, luzea eta ongi gurutzatua. Aire, venga. Aire, entra. Ukitu egin du. Bueno, nik motelagoa espero nuen. Bai, neupe bai egiz esan. Bai, nahiko da, pixkaten toki euki da izela pelotia, errezatzeratzeko edo, baina bai, hasiera baten, eta 6ko pelotak egon da, urbekiek esatu eta, ez, pelota hori hartu dela, baina euren zentzu eukiko dau, pentsatuko ben, eta ia zelan dien. Hor, Pumpalaster sartzeko ahalegina egin du, eta hotsa entzun du epaileak, eskua jaso du, eskua jaso eta txistu jo. Lehen da biziko tantoa Erkiagarentzat. Eta Ibarluzearentzat. Eta maisua hautaketan. Bai, eta pelotian portaeri ebe aldatu itzen da, ez da? Igul material hautaketa egunien hartzen dozu pelota bat, eta gero finalan egunien beste portaera bat eukitzen dugu pelota bardinek. Hori aspaldizon, fronto munduen ikusten gabizen fenomeno bat da. Ez estaz bakarrik. Ez estaz bakarrik, hori da. Eta zelako polemiki ebe sortu lehiken. Bat eta huts, Arroxak aurretik. 10 eta laurdenean jagia egin, eta Ladutxek atera duen sakearen oso antzekoa. Luzea eta ongi kendua. Erkiaga. Ormabikoa, heldu egin da. Ladutx atzera, eutxi Ibarluzea. Aire, venga. Aire, venga. Txapara! Bueno, oso erasoko Erkiaga. Bai. Etorritako lehenbiziko aukeran jokaldia egitera joan da. Pilota berriarekin oso saietxetik jodu Ormabikoa. Ez berak nahi beste zabaleratu, zaila da. Pilota berriarekin eta joduen bezala jota asko zabaleratzea. Heldu egin da Ladutx. Atzeratu, ez du Ibarluzea pasatu. Eta gero berriz, txapara gainekoa izateko borondatez jotakoa, jaurtitakoa, txapara joan zaio. Bana! Bueno, hiru sake, oso antzekoak. Ladutx. Aurreko orman. Ondo mantzi. Oso ondo ere. Biladoa. Ez du garbi ikusi.
Palaster, oso ongi, pilota zaila, egoki sartu du Markinarra. Ladutxek atzera. Aire! Venga, levanta. Aire! Ibar luzea. Aire! Aire! Oso sartua jokoan. Erabaten bikotearen zama bere gain hartu du hemen Ladutxek, Mantzik ere aire eta aire esan dio behin eta berriz. Azkenean pilota garbian utz egin du. Eta hori ere, gako garrantzitsua izango da. Venga, la otra, Arroxen kontra ez dago asko galtzen. Ezin dozu utza hondik egin, oso margen txikixe daukezu gauzak ondoin debe, zeukitxeko zuzutzek, oniok eta zailago, ez? Ibar luzea. Aire! Hoy si no! Pilota zaindu egin zaio eta bat, eta han jarri duenari eman behar zaio meritua. 3-1. Eta agian igul bai igerten da ez, Ladutxen gan apur bat urduritasun hori, apur bat pelotara juteko orduen eta iru zeke gerak eiotxu, eta bai, komeniako apur bat ez, peloteuen sartzi, partiden sartzi, apur bat berabe urduritasun horrek juteko. Bai, librau, ez da, librau. Hori da. Enabilena oso ondo ulertzen da, pelota motela hasi die, teorixan pelota motela atatu zu dominetako, baina Ladutx ikusten dugu eskumiaz jokatzen. Bai, apur bat igual eskapada moduko edaukela peloti eta hori nahi daue aprobetxau, baina bai, zina barrexaz, errebese dar hori atabia, eta Está aire, es tuya, venga. Olvida ahora, seguimos, venga. 2-3, hemen Aritze pilotari pasatzen utzi dio, eta Ibar luzeak espero baino askoz ere jagi handiagoa egin du pilota. 2-3. Zoragarri. Atento. Aire. Ederra. Ondo Ibar luzea. Zino. Topo Aritz. Aire. Erki Mantzi ere oso ondo Mantzi. Konfiantzaz sartu, eman eta ezker horman. Xavier, eta gurekin daukagu armaietan, Jon Iparragirre, Mantziren lehengusua. Jon, eguerdion. Eguerdion. Iruna markagailuan lehengusua, zer moduz ari da? Lehengusua ondo, niretzako lehengusua beti ondo, atzore behak esan zua laseiza goala, behak ikusten doala palpitazioa bakar irazingo doala, zikegu beti behakin. Sorpresa ederra eman diozue gaur goizean Mutrikun. Bai, azte oso ongea preparatzen, pixka kostau etxea zen lokalian ongea preparatzen, azkeia lokalere bajatzen da horre ongea eskutatzen, lan handixe egin dugu esan eskuz etxen dana, baina ondo do. Etxekoi esango diegu, biribilgunean elkartu zaretela, bera auto zatera denean, animoak emateko, ez da? Bai, gau beha gozaltzeko zortzitxerdiak Mutrikun, da basakegun etorriko zalase koduktorian eraita da orduan esan dixo betortzeko da etorria antxego zen lando zain. Eskerrik asko, Jon, jarraitu animatzen. Hale, eskerrik asko. Pilpira berezi bat somatzen omen dute, eta babes faltarik ez du, hor talde ugaria, eta zaratasua etorri da gaur Mutrikoa. Xavier, kamisetak egin dituzte, irudia ere jarri diote, bere buruarekin, Mantziren buruarekin, korrekaminoz deitzen omen diote, haren gorputza jarrita. Denak kamisetak jantzita apain-apain. Lehen ikusi dugu, partidako 5.500 eta 51 metro, eta esprintik azkarrenean, orduko 27,4 kilometro, uste dut. Alegia, bada hor, abiadura eta sasoia. Launa. Xavier eta Zale gogotxu hartu dute animatze hau, oraintxe bertan gerturatu zaigu gizon bat, hilean L bat egin duena, hau da Ladux animatzera etorri dela, eta hile moztaiari L bat egiteko esan diona, eta buruan alaxe zeukan egia esan.
buruan. Elea eta irudimena. Bueno, horre pelotari azerixe danak, Jonek adibidez, lausitik behartu leike, beran buru animetako. Beno hemen aurrean jagia egin dio pilotak, Ladutxeri ezin izan du saskian errenditu, 5 eta 4 aurretik favoritoak. Baina estu doaz gauzak, lehenbiziko joko honen hasia. Bai, batez be, esan digun Ladutxe gauzat ondo itxetan da, sake hori, ez? Lehenoko sake horrek, oso ondo ataraten ikusi dugu, eta hori oso garrantzitsu da gordo dunien, eta bintzet hori, parte hori ondo betetan dugu. Aire! Mantzi! Bixo! Baru, kendu! Barrura, ordu! Eldu egin da Artiaga. Dentro! Barrura, Ladutxe. Aire! Melasai! Ibar luzea eskuma. Aire! Entra! Ladutxe errebese. Aire! Ondo, Artiaga. Sartu eta Barrura, ikuska. Baina sartu eta zer nolako erraztasunez egin duen zaitasun goreneko jokalduen. Txundigarria. Edarra tanto. Txarra sartu eta txarra bota. Aurretik, defensan lan bikaina egin da gainera. Zoragarria izan. Sei eta 4. Eta hau oso luze. 8 terditik ere pasatu egin da. Lehenbiziko pasadu. Venga, Ludo, Venga, mía, perdón. Venga, vamos. Bicho Garet. Mikel Mantzisidor. Dale. Baru, fuera. Aire, bote. Pilota zaila sartu eta eskuinkada bizia. Erki bar luzea. Aire. Ladutx. Aire. Venga. Moztu. Eta tanto. Abiadura handirik gabe, baina ezker Orbarantz. Ormaio duen pixka bat hori zaio, laburrekin geratu. 7 eta 4. Bai, eta Ladutxe ikusten jako, ez da? Alde batetik eskumiaz jokatzen hasi da, gero errebesaz ez totzen moten altureik. Zehozelan ariz nahi dau kendu, eta bera rebuti bai, baina gehitxu altza dira errebesez. Eta hemen ditut begien biztan Gonzalo Beaskoetxea, Diego Beaskoetxea, Adolfo Elizegi, ikusi ditugu Remen, Felix, Katxin, gaur Katxin ez dut ikusi, baina hemen izaten da, eta herri kiroletan ere gertatzen da hori, apusturen bat, txapelketaren bat denean, han izaten da herri kirol munduko jendea, lehengoak, oraingoak, eskupilotan falta da hori. Nik ez da izar gertatzen da, baina lehengorik ez da ia agertzen. Oso gutxi dira. Berez arrazoia, ez? Ez da nik non pilatu beharrekoa den arrazoia, baina hori egiaztapen bada. Astero ikusten duguna, hemen. Eta herri kiroletan, eta lehengoak, eta joan zaitez, eskola bustu batena, izango dira, mindegia eta peurena, eta harriatarrak, eta hemen begira zen olako sorta daukagu, pilotari hoiak. Eta eskuz, ATB gehirik hori, eten da dago. Garraruena da, gauza generala orokorra bada. Orokorra da, ikusiko duzu, aldiamein Tolosa, aldiamein Galartza, aldiamein Martin Korena, baina hanaka batzuk dira.
atzera Erkiagak, errebotea Tumantzi, Garitz kontuz, Saietxetik atzera, ez du pasatzerik lortu, baina utxa hundia egin du hemen Mutrikuarrak. Eskura, etorri zaio. Eta lendabiziko joko honetan utxartera, 3 tantoren abantailarekin heldu dira. Arrosak, Bizkaitarrak, ane, nor duzu ondoan? Imanol Pradales lehendakaria daukagu, hementxe berehala izango dugu gurekin. Lehendakari jauna, eguerdion. Eguerdion. Arraunzalea zinela bai, baina zestazalea alzaitugu. Bueno, oaindala urte asko, oaindik gazteagoan nintzen, urriaren azken astelenera etortzia, ohitura batzen eta hemen beti jokatzen ziren zesta punta partiduak eta, afizioa badut pilotan. Giro ederra dugu gaur ere. Bai, finalak beti dauka giro bereizi bat, baina gero Winter Series ere nahiko modan jarri dia Gerniken eta beti dago giroa, eta finalean noski, giro ederra eta gainera Bizkaitarrak favoriteak izinek, oaindik gehiago, Arroxena alde aldugu lehendakaria, arroxena alde. Bai. Gero gainera, badakizue, estropadak ekainera artez dira azten, da orduan beste deporteren bat edo ikusi behar dugula, ezta? Ez, baina pilota gure herriko, kirola ere bada, oso errotua dagoena herrien, eta, futbola, txirrindularitza, pilota, danetari dauko herri honetan, eta, disfrutatu behar dugu. Zesta puntak Euskaldunen izaera mundu mailan ezagutarazi du eta datorren astean berriro ere Estatu Batuetara itzuliko gara gainera zesta puntaz gozatzeko. Bai, zesta punta badauka oihartzun handia garai baten azken urteotan esen beste, baina garai baten oso garrantzitsua izan zen Estatu Batuetako kirol munduan. Eta oain badago aukera, hori ere nolait errepikatzeko. Eta gero, azken aste hauetan eukidugun berri ona gainare, Euskal Pilota selekzioa izango dela naziarte mailan ere, eta hori ere azpimarratzekoa da, beraz, importantea gure herrirako, gure nortasunerako, eta herrian garena ere erakusteko. Mila esker lehendakari jauna, jarraitu partidaz gozatzen eta mila esker gurekin izatearren. Mila esker zuei, ondo segi, Eskerrik asko lehendakari jauna, horre agintarien palkoan ikusi dituzuen, Txabete Etxanobe Bizkaiko aldun nagusia, eta badakit Gernikako alkate Jose Maria Gorroño ere hortxe dela. Zesta errotuta egongo da, alkatea ere bai. Eta etenaldiaren ondoren 8:05 doazelarik, sakea Aritz Erkiagak aterako du. Tres dago Ispastertarra. Ibar luzea. Sale. Arrura. Aritzek, harrapatuta zeuzkan, bata sarearen ingurura eramana. Beste aurrun zegoen, zuloa antxe zegoen, baina paperalde egin dio erremate horrek. Erkiagak 3 egindako ditu, galduak beste 3. Gabutxek eginak 2, galduak 3. Hemen duzue. Txapara bertara joan zaio. Aritz, Saietxetik atzera. Eta ez zertarako aukerari gabe geratu da Mantzi. Gabutxe ondo ataratzen hasi da, baina eskeneko
pare bat irutzak aritze sartuako, kasu honetan tanto eitxe lortu dugu, izan dugun egia lengora bueltetzen bada, eta saki kontrola hartzen modutza. Bai, eta pixkat konfirmetan gabiz, ez da? Partido horretik komentatu dugune, pixkat lotute moduen ikusten da Ludovic. Ordu aukera, sartu egin da, baina errebesez bebetik atzera. Pasatu egin du Erkiaga, hemen du Ludovicek. Ondian bien tartera. Alperrikako arreskurik hartu gabe, abiaduraz dotore bukatua. Bai, eta nahitxe igula zieri apur bat urduri edo sentsazio hori emon, egiz esan, tanto biredaz, importantia da, nahiz eta utze egite batzuk eta iotxu eta, baina landa guzti tanto biredaz, ondiok oso biziridaz etien eta garrantzitu da hori eurentzako. Hor, errebeskada oso indartsua jodu abiadura handian joan da pilota eta asko behartu du Erkiaga, eramatearekin konformatu behar izan du. Izpastertarrak. Eta ongi bukatua. Zazpi eta bederatzi. Gaduts. Zulora. Unpagoran oso ongi motrikoa Ormabikoa. Eldu egin da Aritz eta orain komeriak Bikai Mikel. Bueno, azkenean Ibarluzea gutxegin du eta ez dirudi protestarik denik. Aritzek ez du ezer esan, eta Ibarluzeak ere ez, eta kantxako epaileek, bueno, adi, hirugarren epaileak badu gaitasuna bere kabuz erabakitzeko eta zerbait ikusi duela dirudi. Antion Alberdik, entzun dezagun. Bai, errepikapenien ikusi da, mantzikor errebese sartu denien boti motzela, zik tantue arrozen dako. Antion Alberdik, errepikapenen bidez, egiaztatu ahal izan du gure adituen irudipena arrazoizkoa zela, eta 8 eta 9 jarriak zirela uste izatetik, 10 eta 7 hiru tantora jartzera pasatu dira. Erabaki horrekin Gaduts eta Mantzi. Alde derra da, batetik beste. Alde handia da. Erkiaga. Zer osongi. ¡A los dos! ¡Aire! ¡Venga! Zubira kontuz, Erki aurreratu da eta sartu. Atzelariak biak ondo ikusten ditu. Bai, oso partien sartute, jonek ondiok utzik ez da bela intzeot, Mantzik ere bat, eta maia honan boten da bizbixek. Libre, lasai! Libre, lasai! Leku txarrera, hartu eta eutxi. Markinarra. Zera Ladutxek. Eta tanto, ongi. Ongi, Ludovic. Eso es, Muy bien, Ludo, Bai, oso ondo deurtu dau, abiadura guzti handixa zen bota bierrien apur bat kokatzera junta, txitxak hori topetera, eta tanto darra Ladutxek. Izango zitzaion asmatu ezinik da. Venga, tanto a tanto, Ibarluzea, gainera etorri zaio ohartu denerako. Sakeak 8, erreferak 10. Luze, balekoa.
Erkiaga errebotean, barrura. Ezker horma ukitu duenean, batetik Ladutx sartzeko aukera. Eta bestetik bidea asko zaindu, luzatu, aldrebestu zaio. Mantziri hemen duzu, erabat erori da, erabat zabaleratu. Eta heltzeko inolako aukerarik ez du izan. Hiru tantoren aldeari eutxe egiten diote favoritoen. Bizkaitarra. Bizkat espero bako pelotaka bat izan da ez da. Ezker horreni hartu dau. Manti barruen kolokaute gonda eta ez du gertu. Zabaleratu dalako. Luzegi, hiru pasa baditu Erkiaga. Bueno, hori baliatu. Ladutxeke. Berak Erkiagak berak presio ikaragarria sartzen die aurkariei horrelako egoeretan, berak ere senti dezala, kezka hori. Aprobetxean, bileuke Ladutxek aprobatzakien ez, presin hori sartzeko zake errestuen, zakera sartu eta haiz eta iguler rematau ez, baina pixkat mobidu handik, kaso horretan moduen adibidez, ia hori baliatzen bada. Aire! Ponte! Aire! Ladutx! Bixot! Aire! Aire! Sale! Errebotenako utzi behar. No! Duda ongi. Ibar luze. Ez dakit. Zestia, puntia apurtu edo. Puntia apurtu da ben. Aire, Arit! Aire! Venga! Oixina! Aire! Elti! Aire! Topo aire! Antzi, indartsu. Buena! Oi! Ongi eskatua. Oi! Ozeratu zaio. Eta ez zen Erkiaga. Bero bat, tantoa. Urdin, baina ikusi duzue. Jon! Buruaz! Beie, buruaz, berai. Zestia pututek, ja? Buena, zestia buena. Ez el luz, pasau, Eta aritz ezaten egon da Ibar Luzeai burua zibili, zestia apurtu teukio da berari bota. Zaten zan, ez ikusi zestia apurtu da bota berari. Ia hori zesta barrixa sustetie eta seguruena guztukuen euken zestie berauzan, beste zesta bateaz urte bier badau, horrep bere zaintasun egon txetxu. Begira, hortxe. Bere alau hartu da. Eta, detaile bat da, baina apurtu dauz zestue, eta ez da aprobau, zesto bardinaz, ia zelan urtetotzen da, pelotiak. Batzutan pasauleik, ondo eukitxe bero, apurtutu dauko. Justiz... Barka irukote hementxe daukagu aldamenean Iñaki Osagoikoetxea berak du Ludovik Ladutxek hautsi duen zesta, eta primeran ikusaiteke non hautsi den, ez da Iñaki? Bai, dudik, rebotien bota nian puntakin jodu, eta hementxe arbua puzkatu zako, guan zestak ez dio balio guain jokatzeko, eta guain beste zesta berri bat ateako du, eta zemos dakan. Ezkerrik asko Iñaki. Bale, zuri. Iñaki Osagoikoetxea. Kirolonek eman duen izarrik handienetariko bat. Bai, gainera, azpiazpixena da, atrapatu dago eta ikusi dago. Bere ala konturatu da. Bai. Uztaia. Hautsi egin zaio. Eta ea, beste sistera berri honekin nola moldatzen den. Ea, aldaketak ez dion askorik erasaten eta eusteko moduan diren. 9 eta 11 bitantoren aldea. Horre, anedotatxu bat badakit hori zestie apurtzian gora beran.
uste Biarritzeko serien izan urrezko larruzko finalien Andoni Arriagari zesta bi eskuntzan, eta lehenengo zestia apurtuakon, bigarrena apurtuakon, eta azkenien joatu hierri zeban, bertan fotoien eguen txokuen paretien ipinitxe eguen adornozko zestarekin bukatu bihar zeban partidu. Bueno, zenbat pasadizo bitxi ote dira zesta puntan ere. Idatzi gabeko zenbat, ditu gabeko zenbat. Hirukote barkatuko didazue, baina oraintxe Goxerrik Ludovik Laduxi etortzeko esan dio, biak hemen ari dira elkarrizketan, ea entzuteri dugun zer esaten dioten elkarri. Zestu guzteko, nik ustez esan gutzela. Iskat eskapau ditut, eskumiaz, holan lehenengo piztan, eta guantie guztiez gero. Y te sale de puto culo, pues cambias el primer tanto, ¿vale? Jarraitzen hori. Bai, izan duzun ez dago aprobau, ez dago... apurtutakoarekin jarraitzeko esaten ari. Bai. Gurekin daukago Jon, bai, zer esan berri diozu Ludovik Laduxi? Ez, zestu apurtu indeu bastante, baina bueno, zestu bere indarra dauko, orduan, zertetziak gala kantxa, eta ikusten badeu, ezin deula jokatu, orduan aldatziak gala, baina parak indar pixkat. Baina ikusi biharko deu, ja partido gorra, partido oso gorra dihu bat, ikusi biharko, aguantatzen bai aurrea behakin, da bestela aldatzia badaka gero. Zesta zarago oraintxe bertan zea holku emango zenieke urdinei? Holku egizez, ondoro jokatzen da zeitziekela, holaxe. Osea, partidua badakigu gorra dela, aritze badakigu zein da, Ibarluzera ondoro jokatzen, baina eurak fizikamente oso ondo doz, da partidua lusatzen bada eta gortzen bada, aukera irabazteko ere bai. Primeran, eskerkazko. Bai, zeui. Beno, apurtutakoarekin, hautsitakoarekin, probatxoa egingo du. Eta guri zestalariok askotan esan igazan diguzue, niri behin Katxin Uriartek berak esan zidan, zesta 160 marduk, eta beroarenak kendu behartzaio pentsatzen duzu. Baina hemen ikusten da, pentsa, hautsiarekin jarraitzea nahiago, ondo egoera honean dagoen beste batekin hasi beharra baina. Bai, holantxe da. Itxien ez behintzet, aprobi egin, ez da? Eta egize da, lehen komentau duguna, ez da egin aprobait, apurtu hostian. Eta orain ganora hundirik gabeko tanto bat. Lehenengo zakie, tara dago, zesta puntuteko zakia. Tranquil, eskerreko logiku ebe, badut horrek aurkari xantzako, Ez, aldau esan aritzek bera be, edo jonek, ez? Zer da bilau niri apurtuteko zesto batekin partidu jokatzen. Bai, hauko bai. Ikusi duzue, hortzekin Zuniz muturren bat moztu duela. Ara! Bueno, Saskiaren gora beran izan dako etenaldi luze xamarrorren ondoren, bi pilota galdu dituzte, eta orain bai, aldats haundia dute aurrean. Eskuko pelota bi utzein dabe, eta jarreatu zen. Venga, bicho, ¿qué esan? Eta nire goi momentuen, Mikel da Lugovitzen bokieru izango banitze, esan dutzeke Mikeli jokatzeko errebesez. Zerabil eskumaz jokatzen, eta biak atzakortik etorri dira. Eta mutilau errebesiztia da. Bueno, orain eskumaz leku txarrean jarri du pilota. Leku txarrean eraman behar zuenarentzat, sartu behar zuenarentzat. 10-13. Antzik egin duen hirugarrena. Beste hiru galdutako ere baditu. Ibarluzeak egindako bat galdurik ez. Eta okerrezpana gainera, ez da pelotarik barri ez da behatara, ez? Hasierako pelota bardina ez dabiz, ez da taktika hori ez dabiz erabiltzen urdinek. Hasieran pentsarazi bakarrik ez. Beraiek elkarri esan ere horixe esan diote. Bi tanto eta aldatu eta ez dira betetzen ari. Otra! Hoy si no! Ezker Orman sartu zaio. Ezin Saskian errenditu.
14, 5 aukera izango dituzte. Venga, seguimos, venga! Lehenbiziko jokoa irabazteko. Eta hemen merituek, Ibar Luzeanak, esker horman zelako ondo ipini daden pelotia. Eskura eman dio. Ormabikoa eta tanto. Lehen da biziko jokoa favoritoek irabazi dute. 15-10. Eta alterik handiena horrentxe bukaeran izan du. Aurretik Pana, Iruna eta Launa joan dira. 6 eta 8, 7 eta 9, baina azkenean 15-10. Ibar Luzeak zer dio? Jon, finaletan eta partida guztietan garrantzitsua izan hori da ondo hastea eta lortu duzue. Konfiantza emango dizue lehen sekonek, ezta? Bai, hori nahi gendun ez, aurreko partidun euren kontra ez ginen ondo hasi eta hortxe gendu zen akatz batzuk. Gaur hobeta hasi ga, gitxia itzen eta bueno, lehenengu lortu dugu, osakeia. Jon, oso seguru ikusi zaitugu atzeko kuadroetan. Bai, ez dut utzeite asko, baina botaeran ez totxuaz asko baztertu, ordune bigarrez eterako isa mejor biotena. Zorte hon, Jon. Eskerrik asko. Robetu ikusten du. Lehen jokoan oso seguru aritu baldimada ere. Eta 5 tantoz irabazi dute lehen da biziko jokoa. Joko bakarraren faltan dira. Eta 2 aukera izango dituzten Erkiagak eta Ibar Luzeak. Orain, 15 izango den bigarren joko hau irabazterik izango espaldute. Gitarakoa beste bat jokatu beharko lukete. 5 tantora. Aukera bat ez ezik, 2 ere bai, ibilitako metroak, Erkiagak 2280 metro egin ditu. Egindako tantoak 7. Iparetaz eginak 2. Errestuan beste 2. Eta dejadaz bat. Galduak 3. Bibeintza txapara joanak. Ludovic Laducek 4 egin eta 3 galdu. Eta Bizkai Cup gora hasi nahi dizuet. Datorren larun bat gauean gozatua izango dugu antolatu duten lehiaketa eder horretaz. Hirukote eta datu bat bada, Arroxen txapelketari erreparatzen badiogu, partida bakarra galdu zuten, Urrutia eta Baskeren aurka eta galdu zuten ura, 3. setean galdu zuten. Gainontzeko guztiak 2 setetan irabazi dituzte. Eta hori askotan estu eta larri ibili direla. 14 eta 12 galtzen, 13 eta 11 galtzen, baina une erabakigarrietan esnatu egin dira, zutitu egin dira, eta jokoak eta partidak irabazteko gai izan dira, eta horri esker daude finalean. Eta horri esker dira, orain arte, iaz, gero demoraldi osoan, eta aurtengo txapelketan erakutsitakoari esker dira favorito ere gaurko hau irabazteko. Xabier eta Bitxia bada ere, errazen irabazi zuten seta, tantoi dagokienez behintzat, Ladux eta Mantziren aurkako bigarrena izan zen, 15 eta 6 gaiendu ziren. Dezente lehenbizikoa irabazteko aukera handiekin izan ziren, abantaila ederraren jabe izan ziren, ura gauzatzerik irabazterik ez zuten izan, eta nik uste psikologikoki desente eragintziela horrek. Bai, hori diferentzia hori hortik etorri zen, behin lehenengo set hori irabazi ez benien, hori jauzi ziren bera, eta bigarrena oso apurtute urteban bigarren setak. Bai, eta datuek hoiz esaten da, ezta? Ikusi dugu, bataz beste, aurkarize baino kilometro bat edo bat eta erdik itxia eginde bataz beste, egindekuek, aritzek, ixe 17, horrek nahi dago esan,
beti margen apur batekin jokatu izen da bela, ez da? Eure badakixe gauzak txukun ninez, gero zeintzu dien euren datuek eta zeintzu dien kontrarixuenak. Ez, aulezia gitxi erakutzi dabe, txapelketa nizier, naiz eta santabena Xabierrek, set batzuk buelti emon bier eta nahiko estu irabazi, baina jokuen nik ez tortzet edo lan aulezia handi ikusi, jon on bat ikusi dugu, gaurko honetan be, oso ondo da bin, ez dut uste pelotarik utze egin da benik, eta hori da bere lana, eta holako jon bateaz, aritzeri irabaztie oso zaila da. Eta nikoin galdera bat airera, Ladutxek zesto bardinaz amaitzuko dau partidue? Ez dakit ba. Horrek ez estiek eutziko da ben partidu dana. Ja, bine, apur bate apurtzen bada hori segiduen azten da puntie punten, eta alduko da momentu bat ja bizita bela bota. Uste hori, barrexata da bela, Bana, oker, beste zestia da. Gaiperria dela ematen du, Gero, orain bai, lehen da biziko tantoak, funtsezkoak izango dira. Oraintxe daukate Urdinek hortzak estutu beharra. Eta nik uste Urdinek, set honetan, hasieran esaten taktika horretara jodiko diela. Pelota barrexatara eta tanto gitxire aldatu eta euren baliabide hori da, fizikoki oso ondo dago izan pelotari bidi indartuek, eta nik uste hor, hori ustetan bintzet, taktika horretara jokiko blokia. Bai, era bat adozu hasi da. Ea asmatzen duten. Bai. Bikoteak gauza asko ikusten ditu, ondorio asko atera, irakurketa asko egin, eta horrez gain, ikusi duzue, aholku emaile faltarik ere ez daukatela, sarearen beste aldean hortxe daude. Erne baino erneago, beraiek zerbait ikusiko espalute ere jakinarazteko eta ohartarazteko. Nik uste denen artean taktika behintzat argi izango dutela, orain gauzatzen asmatzen duten. Moztu Erkiagak, sartu eta atzera Ladutxek. Eta bat eta Utsurdin. Está viva, Lausi suena, Bai, oso. Eure peloti, venga. Principios pelota bizi bat da. Baina, bueno, tanto indabe bai. Erkiaga sartu eginda, eta barkatu. Goian izan du pilota hori, ongi sartu, eta gero Ormabikoa abiadura eta angelurik aproposenaz. Jak. Olvida esa, vamos, venga. Vamos, Ludo. Erki kendua. Aire. Venga. Entra. Bixok. Ponte. Aire. Bote, lasai. Pilota zaila zuen, baina ongi sartu du. Punpagoran Erkiaga, Ormabikoa. Eta jaso egin du Ludovicek. Beste Ormabiko bat, horra heltzerik ez. Astindu ederrak eman dizkio sareari. Enda bizikora larri iritsi da eta heldu bezala jaurti du. Gelditu gabe. Ikus ditzagun biak. Hemen Punpagoran pilota zaila sartu. Ormabikoa heldu eta jaurti. Gero barrurantz zijoala beste Ormabiko bat, ara heltzerik ez. Haulen bizikoa. Sustotxo hartu izango dute hor. Lehen jarakoek. Zeredan askoda, Aire.
Ero, bina. Aire, esan dio. Erkiagak, baina ezin izan dugu. Sí. Venga. Eta nik ustot hori dara, bikote urdinan zulue, nahi otesan tantu hortxe, indau ez? Bikote urdineko ingo be, gutxipi, atzeko zulue. Eta hori be, kontutan leukio, nire ustez. Baina momentuz ez da nengo taktika bardina jarraitzen da. Pasa. Lehenbizikoa du. Hiru baditu. Erkiagak. Venga, listo, vamos. Bien tartea, Bikain. Benetan Bikain. Eta baina ezakien errestuen sartzen gehitxua zira aritzen. Horre arrizko egiten azira. Bai, aritz, azeritxe da, ez da, honek ondo daki. Oiuen pasabidi ezitan, oina mendidatoz ba horra noia. Bai. Eta gainera lehenengo zeta irabazitxe ikusten jako beraide, ez? Apurtxu bat, margena daukela tantuek eitzeko emate bidez. Oso ondo aritz. Voy, dale. Venga, barro. Voy. Pilota zaila sartu du Punpagoran. Aire. Ondo. Voy. Ponte. Aire. Pasa. Barit. Erkimantziere. Eta eman egin dio. Gero, Bai. Bikaina izan dago. Venga, Ludo, arriba, Bai, atzera. Eskuin estematuta. Eskuin estematuta. Empezamos con este. Beno, Oian Agirrek mezua zeintzu jokatu bida beba. Zeran, Bizkain kapen, beno, aurrelariak Urreisti, Erkiaga, Barandika eta Johan. Azemaia. Bai. Azemaia. Eta atzelariak Gorka, López, Mantzi eta Lekerika, alegia. Goi mailako lehiak eta izango da, eta datorren larun bat gauean ikusi ahal izango duzue Euskal Telebistaz. Eta gaur arratsaldean berriz, Donostian Atano hirugarrenean izango gara, eta trumoiak eta tximistak izan daitezke. Bi partida erabakigarri, Dario eta Gabirondo, Larrazabalen eta Lizeagaren aurka, irabazten dutenak playoffetara, galtzaileak etxera, eta ondoren maila nagusian, Altuna hirugarrena eta Bikuña, Peña bigarrenaren eta Albitzuren aurkaan, gauza bera, irabazten duen bikotea. Playoffetara, galtzen dutenak lehiak eta azkanpo geratuko dira. Sepulako giroa izango dugu, irrikaz joango gara. Adutxek zuzenean Zabalera, antxe zegoen, eskura etorri zaio, baina alako abiaduran gelditzea, berezik izatea. Bai, zuzen funda aritz, pelotean bile eta pelotakada bat hartzeko bere. Bai. Vamos, poco a poco, arriba, venga. Irukote gurekin daukagu Aitzol Erkiaga, Aritzena anaia, Aitzol eguerdion. Eguerdion, bai. Magina bat final jarraituko zenituen, bertatik bertara, baina oraindik ere urduri jartzen jarraitzen alduzu. Bai, batzutan, bai. Beti urduritasun puntue beti goten da. Final batera edo zer pasauleike, partiu beti bikoti dazenak sosa itxidaz, da gogorra di. Da orduan urduritasunen haitzen ditzako beti aritze favorito izen beti ongo da. Aitzol, lehen zeta irabazi dute arroxek, baina bigarrenean gauzak estu doaz. Bai, momentuz parekatute doi, lehenengo zeta ja lan erdizek egin dedaz, baina, bueno, hau azkenengo tantun arte burukatu biko da gogorra izango da partidua. Aritzentzako ere Winterra berezia da, txapelketa berezia da. Bai, oso berezitxe da. Lehenengo kaperatu izana berak irabazi ban, da hortxaz izan amene jaiala izaie, barriro, goruztasune, afizinoi eta hori, da oso berezitxe da, hau bai.
Eskerrik asko Aitzol, jarraitu anaia animatzen. Eskerrik asko zueri, venga. Lankideok, erakutsiko aldigu zuen mesedez, zenbait segundoz Aitorrek zeraman kamiseta hori, eta paparraldean, bularraldean zer jartzen duen kolorez, anaiaren Erkiagaren eta Ibarluzearen kolorea, eta begira. Ispastergo pantera. Of Ispaster. Baina Ladutx ez dakinik zer den. Leopardoa, tigrea, hola garroa. Bai, hola garroa, bai. Venga, seguimos, Hemen erremate, dotorea egin du. Sake errestoan, osongi. Hor, mehatxari aritu behar du. Hortzak erakutsi. Aldi oroz. Bai, kudaipe barik, ez da, txapelketan zierbe hoiz egin dau. Aipatu gendun, beran petik gorako ibilbide be, hortik zetorrela, errematetan hasi salako. Eta nik usteot, merezia dela berape, finalien, holan erakusti jokuek. Atzera mantzi. Sale! Parru! Parru esan dio atzelariak, baina Ormabikorako aukera ikusi du. Ertiagak hau ere beste zenbait erremate bezala. Txapara joan zaio, lau galdutako ditu. Hiru behintzat txapan izan dira. Venga, si te echas, que eche, venga, vamos. Begira zegoen, lepoa okertuta. Euskate goraka zakelkadatxo, zaketia ikora, ez? Bai, egixe da, aritzek galdu da bezan pelotanak errematien galduteko egizien izela. Bestela ez du ustaiaz jo eta kanporako biderik hartutakorik eta alakorik ez du izan. Venga, los dos, estoy. Muy bien, hablar. Mantzik eskatu. Eta atzeratu. Venga. Arrura, oraingoan bai. Ordu, Saiersetik atzera. Jagi handia egin du. Antzi. Erki metrikoa da. Erki markinarra ere. ¡Oi! ¡Dale! ¡Libre! Arrura. Venga, los dos. Pero partidak irabazi egin du, Bai. Eta argi, bikote urdina suspertu inda. Aire! ¡Oi! Eta pasa! Aurrean jagia eginarazi. Segi. Eta Mantziren luzatua ez da nahikoa izan. 5-6. Partida bizi-bizi. 189 pilotaka da, 200garrena Erkiagaren sakea izango da. 51 minutu terdi. Luzegi! Laugarrena. Kontuz aritz. Heneman esango, partida ziren hola jongo zinik aritzek laugarren pasa hori heldute eta Ladutx bakarrik pasa horiaz. Eta egiz esan ez dakit, zeta datorren hau datu hau, Ladutx ez da bilzakera sartzen. Ez da presin horik ez dugu zakerreztu, Asko arriskatu beharrik ere ez dela ikusten. Aire! Beno harrapatu dituzte. Mantzik galdutako laugarrena. Ara. Venga, va. Vamos. Venga, sigue. Ondo kendutako sakea. Eta
eta Mantzi barriro eskumaz jokatzen. Bai. Dentro! Aire! Barrura. Erkiaga. Garbia izan alda. Libre, venga! Seu! Venga, libre! Erki moztutakoa. Eta... Ea. Hemen kantxako epaileek ez dute... Siempre para dentro, intenta, ez erradierazi, baina hirugarren epaile bat bada, aurtengo araudiak botere osoa damaiona. Eta... Ez du ezer ikusten. Ez dago zerre batzirik ez. Zazpi eta 6. Ondo kendua. Gora. Errebeskada Roegia. 8 eta 6. Lehen dabiziko jokoko atxeden aldian. 3 tantoren aldetxoa zuten. Orain, Pirena. Beti Arroxa gaurretik. Berriz ere Sweet Caroline. Eta gurekin, Xavier, Iñaki Osagoikoetxe daukagu. Iñaki, eguerdion. Eguerdion. Lehenik eta behin partidaren inguruan galdetu nahiko nizuke, zeitxura hartzen diozu zer horrek? Bueno, ikusten da Aritzeta, favorito bezala datozela. Lehenengo zeta behiek irabazi dute, partiduan ziar ondia kat batzuk, baio batzuk egon diala, errematiak ebai, eta guain ikusten da, lehenengo zeta irabazi banitze, bigarren ere bai, da bukaeran ikusten, zangatuko gula pixka gehiago. Laduxi buskatu egintzaio zestoa, bere zestoarekin jarraitzea erabaki du eta ez dirudi, oraingoz behintzat, gaizki irten zaioni. Nik uste zesta bai buskatuzako, ez duen uste jogatuko zunik honekin, baina bai ikusten dela, jokatzeko normal da bilela, edozein momentutan alko da buskatu, baina jokatzen jarraituko du, eta buskatzen bada, beste bat atera berreko du. Iñaki, Winter Seriesa gaurkoarekin amaituko zaigu gizonezkoena, emakumezkoena jarraian izango baitugu noski, baina zestak orain Ameriketara egingo du, Bizkain Cup txapelketarekin. Bai, hori da ez, gaur bukatzen da Winterra, nik usten dut txapelketa oso generalian oso ona izan dela, oso posikan ateradian partiduakin, aurpegi berriak bai izan diteu. Eta guain, bilarria estatu batuta guaz, bertako txapelketa pixkat antolatzen bukatzea, eta zen ateratzen bertako ibilbidea, eta dana ondo ateratzen da. Jaialai ligako parte izango da, txapelketa handia izango da beraz, eta berrirore estatu batuetan zestaren sua piztea, bizirik mantentzea garrantzitsua da. Oso garrantzitsua ez, hemen aida pixka forma hartzen, eta guain estatu batutakoak zemuzko erantzun eukitzen du bertako jendeakin. Jende asko idazten, deikare bai iluzio eskoko txapelketa badala, eta txapelketa borobil bat atatzen da, eta guk eta pelotai eta puzle guztia goxatzen duten. Hala izan da dira, Iñaki Osagoikoetxea, eskerrik asko. Bale, zuei. Zein ezautu dituzu, Horbea bai ez, hor eskumerengo. Tapia bai ez, Tapia izen da, lehenko artekarixe eta pelotarixe. Pero eta Iñaki Osagoikoetxea goiko handia elkarrizketatu duanek, eta lehen esan dut, garaipen zerrenda ikaragarria daukala. Buruz buru, 13 txapel. 13! Binaka 8 munduko txapelketa, eta kiniela eta beste bi. Miami post koroa irukoitz. Urte berean irabaz zituen Bosch Wings, singela eta binakakoa, alegia. Pilotari handia baino handiagoa, ikaragarria, historian izan den izarrik handionetako bat, inolako zalantzari. Bai, bere urte askotan guztiz dominau du jokue, baliabide danak ikusten, indarra, oso pelotarix esan, ondo kokatu esan, betiek izan minuitzen, eta esan duzu zen txapeketa dana horiek, zerrenda horrek hori erakusten dago ez.
ikaragarria da. Eta gogora dezagun gaur urte bete hartu zuela erretiroa, utzi zuela profesionalizateari. Halaxe da bai, iazko neguko lehiaketaren finalean sartu zen. Baina, Erkiaga adiskide minak ez zion garaipen zerrenda gehiago bizentzen utzi. Eta usartuko nintzateke esatera, Erkiagarentzat iazko finala emozionalki oso zaila izan zela Laguminari irabazi, eta ia txapela ospatu ere ez zuelako egin. Baina argi zeukan irabazi nahi zuela. Hori beti zen dago berai, galtzi txakola guztetan eta... Hori bai, aritzek uste dut ez dula jolasean ere galtzen. Venga, Ludo. Venga, egun da zortzi. Zazpi eta zortzi. Venga. Opa, Bidurbari, begari. Ea zer gertatzen den ondorengo kantoetan. Oseus. Venga, está muy bien, vamos. Lekutara joan zait. Venga, sin miedo, Ludo. Hirugarren pasa. Venga. Venga, Aritz, va. Sartu da. Venga. Rebotea. Gora. Es que no veo. Ez duela ikusi. Gurutzatzen zaion. Ahora, vamos a por este, va. Arriba, Ez da ikusten. Gustora, Ludo, ez da ikusten gustora. Ez. Eroso ez dugu ikusten ez. Ez da urduri ondara eta ez, baina gero aparte zestia apurtzie, hori aldre bezkerixa ondixe da. Hor Mabikoa, heldu eginda, Erkiaga, eta tantoa Arroxentza. Irten izan balitzaio bai. Zaleak piztu, gehiago gerturatu. Vamos! Iker! Baina sobre va. Ordezu Erkiaga. Erne. Zoardi. Erki gendua. Aire! Mucho! Sartu eta atzeratu Erkiaga. Arriba! Aire! Arrura. Unpagoran ondo laduz. Aire! Erreboterako utzi dute. Arrura. Oi! Mucho! Ondo laduz. Unpalaster. Ederki baina gora. Ederki sartu baina gero kontroli gabeko pilotaka da. Zortzi eta hamar. Beno, haukatua da. Indar luzea. Gazteak. Coordinates. Seguimos, hasta 15. Seixea. ¿Navidad? Antzi da, 25 urte, ja, 28 urte da ditu. Gaztea bai, baina gaztea baino gehiago, goi mailan berri samarra oraindik esango dugu. Iaz jokatu zuen lehenbizikoak dugu lehiaketa, eta heldutasun handi erakusten ari dena, hau izan du galdutako lehenbizikoa. Batez beste, aurtengo neguko lehiaketan 5,3 ditu galduak. Finalean, bakarra oraingoz. Bai, final oso nadabile itxen joan, igez final itzela iben, honek. Eta erakuzten dabile, partido garrantzitsuetan aurrera pauso hori moteko gai dela. Bai, eta ikusten dabe bai, emozionek oso ondo kudeatzen da biela, ezta? Aritze asko laguntzu zela pentsetu honek. Baina asko lasaitxu da, egin inda pelotaren moduen, berantzako frontoia proposa da Gernike. Eta asmetan dabil hori kanporatzen.
Laugarren pasa, Ladutxek parean dira. Venga, Topagón, pegare! Horretan saski aldaketak eragiten du, noski. Sartu indar. Erkiaga. Ondo mantzi, pumpa goran, Erki. Eta 11. tantoa Arrosentzat, 11-8 ezin dituzte harrapatu. Anna, Bina, Iruna, Launa, 6-4 urdinak aurretik. Baina, ordutik 7-2 partziala. Gainera, etorri zaio. Erreboterako utzi dute. Aire! Erkiaga, saietxetik atzera, ez du pasatu. Aire! Mucho, Alex! Aire, lasai! Mantzi. Aire! Venga! Libre! Mehatxuka Aire, sartu! Begira da. Hostia! Bueno, ezker horretarantza isartzeko iruditu zaitu ere. Erregalua. Hor ikusi dugu, mehatxuka ari zela. Zehar begira da, jaurtiko diat, eta horrek beti zalantzaren batera egiten du, zaitasunean bat. Ezarri nahi bauzue, baina alere, hori, jota garbi. Oso garbia. Eta uste dut aritzena, jokuen arrematien estan lehenengoko utze dela. Aritzepe, pelote guen ez dago utzikein, indurtsunek errematien izen da, hau uste dut lehenengoko pelote guen. Erriz ere saietxetik atzera, erriz ere ondo mantzi. Ibar luzea. Mikel. Aire, txino! Hau baizela zain jarritakoa eta harrigarri sartua. Eskuinez, pasa, ez. Dentro! Barrura, ederra benetan. Ludovic, Ladutx, Getariarraren. Cabeza arriba, vamos, Pilotaka dago. Olako katza eman dion. Eta non jarri duen. Zoragarri. Bazelan bajatu da, frutizien pelotia. Aparta izan. Venga! Gaurko tantorik onenetako bat bai. Eta hortxe daz, Bikote urdinek. Eta hortxe dira. Partida ez. Joko hau berdintzeko aukera. Eta eraman. Harrigarria izan da. Moztu eta tantoa Erkiaga. Horein sakeak entzeko arazo ondiekin David. Ladutx eta behin eta berriz errebesez saientxetik atzera jotzen, Erkiaga. Bai, hortxe topo dugu ikusi da hor. Tanto itxiko aukeri dukela. Eta egize da, Gernike horretarako frontoia proposo dela, bakarrik oso ondo menperatu bida, postura hau, tantuek egiteko. Bai, ez, apur bat mantzi aurreratute da, barruko jokaldi hori kubritzearen, eta aritzeko ondo ikusten dauz lanatzien ueku daukena, eta hori aprobetxetan dabe. Luzegi! Hortxe daukak, Ludo. Ordu xantza. Amabi eta amar, Erkiagak pasa. Beste pasarik ez dezake egin. Bestela zuzenean tantoa aurkarientzat izango da.
atzera Ladutxe. Ondo. Ibar luzea. Ondo Ladutx. Jon. Sale, si no. Sartu. Aire. Aire. Mantzi. Aire. Venga, Ari. Sartu da. Atzeratu, errebotea. Libre. Lesari arrabentzat. Sartu. Estupinotarik ukitu. Nonbait. Ladutxe Gormabikoa ikusgarria. Ikusgarria benetan. 13 eta 10 eta asko balio zuena. Ikaragarri balio zuena. Gormabikoz lau egin ditu Erkiaga. Eta bat bera ez, Ladutxe. Eta barriro inda baritzeka, pelota txarra sartu, eta ze bota da ben. Zoragarria. Erkiaga. Venga, Biso. Aire, sale. Venga, Barro, ahora. Vale, Gasai. Un pagolan, ondo. Dale. Dentro. Aire. Sin pilota zaila sartu du. Erkiaga. Aire. Sale. Tengo da hori. Arriba. Sartu. Este aukera bat. Txokoan. Ez du bat ere asmatu. Eta Ladutxek bai. Orain honetan. Erremate batek behar dituen doainetako papera ere ez du izan. Erkiagaren aurkaria du bat ere engainatu. Oso arroa, abiadurari gabea. Salduta geratu da. 11 eta 13 eta aritze bat du zerbait? Bai, Jose. Aritzek bat du zerbait? Bai, atzen aldixe, berez ezin da doain hartu, hasi berez. Hane olatz zerbait jakiterik bat duzuen. Hemen gaude Xabier aldageletara doa zuzenean, ea ikusterik daukagun edo norbaitekin hitz egiterik daukagun. Egixe da, berak bota eta gero, gelditzu dela, Aritz. Ez dakit zer gaitxik. Arazo fisikoren bat ote du ba. Hementxe gaude aldageletako bidean zain, Ludovic Ladutxek eta Mikel Mantzilorrek ere ez dakite zer gertatu den, Aritz aldagela barruan dago, pixka bat itxarongo dugu, ea berri gehiago izaten dugun. Ea bada. Ez tezala deus izan. Bai, ez, jokaldi senzier ez da hola bizerre arrarorik edo ez du dudako pausorik eta ikusi, baina gero oso kanora gutxiko jokaldia izan da hori bai, oso eskarra. Eta gero ez da abiatu ere egin, baina ez dakit, bale? Eta orain denak aldagela ingurura begira. Zer jazo da hemen? Bai, uste dut horria apur bat okertuta modun berrixe edo errebote horretan. Irukote badirudi min hartu duela, lepo aldean, lepo uztaian, atzekaldean ez dakigu ziur, baina behintzate barruan dago, ariketak egiten ari dira, ea zer daukan eta jarraitzeko moduan dagoen. Pero garriren bat edo ematen ari honen zaizkio, hor zerbait badu, zurjuraren bat, tentzikiren bat, ez dakigu zer, baina arazo fisikoak ditu. Aritz Erkiak. Creemos, es nuestro, venga, va. Eta nik etenaldi hau baliatu nahi dut, Gernikako neguko lehiaketa hau antolatzen dutenei
zorionak eta eskerrak emateko, zorionak gauzak hain ondo antolatzen dituztelako. Halako profesionaltasunez, egokitasunez, dena kontrolpean eta gero eskerrak eman nahi dizkiet neure eta lankide guztien Euskal Telebistaren izenean ematen dizkigoten erraztasun guztiengatik. Tapia kantatzen zuen, ezta? Zer gura ura ukan. Barkatu, Xabier, barka, badator Aritz, jokatzeko moduan izango dela dirudi, eta amaitzeko pare bat tanto gelditzen zaizkie, ea partida amaitzerik duten, minik ez duen, jarraikortasuna izaten duen, eta partida gozatzeko aukera dugun, final bat horrela bukatzea, pena handia litzateke. Alaxe litzateke, bai, ez dut pentsatu ere egin nahi, Aritz bukatzeko moduan izango ez denik. Hemen hartu omen du min, ea. Eskumaz ongi sartu eta... Hor barik uste, aurreko errebote bat justo bota da bai. Hor minkeinu bat egin du, baina aurretik etorriko zen okerra. Errebote baten usteot, arrezkero beti okertute modun geratu da, eta han hartu da dela minen. Beno, lehengoak buka ditzadan, eskerrik asko Zigor Etxebarriari, eskerrik asko Gaizkamuniatibiri, eta eraman talde osoari, ematen dizkiduten erraztasunengatik. Ahoa neurri, aritzen gara gu hauekin. Beti konplize ditugu, beti laguntzaile ditugu, etzaiguleku denetan gertatzen, hemen bai. Eta peh hondeiela, eskerrik asko. Venga, Aritz, hauxe miu. Bueno, balen, Aritzek partiduk harin amaitze bazitxun, oin pentsetot, bizkortxua amaitxuko zula. Ea, orain zalantza asko. Aritzek gehien, baina denok. Ai, Ludo. Bosna pasarekin dira bi aurrelariak. Gehiago pasarik egiteko aukerarik ez zaie geratzen edo egiten badute, larrutik ordaintzekoa izango da. Sartu eginda, Ormabikoa, ordu eta tantoa urdin, 12 eta 13. Berehala, espero zen moduan, jokaldia fede handirik gabe. Ez dago... Hori ala iruditu zen. Begitazio hori ematik. Fede handirik gabe egina izan dela. Arriskatu beharra diat, egin dezadan, baina... Gerririk sartu barik moduen edo ez, ezin amaitxu. Jokoa berdintzeko aukera aspaldiko parte zurdinek. Horre, sartu eginda, Saietxetik atzera, Mantzi, Ibar Luzea. Ederki Jon, Ederki Mantzi ere. Aritz. Erkiaga. Eta tanto sufritzen ariko da, baina Bizpairu errabeskada ditu atzera, eta azkenengo hori erantzunik gabe geratu da. Jakina, gaurko hau irabazteko tanto bakarrera dira. Baina, orain datozen egunetan, Daniara joan behar, eskainka jokatzeko, Aritz da gainera, amu nagusia, egungo festalari gomena. Eta hango antolatzaileak ere kezkatuta. Egongo dira gaurko nire dira, denok eta kezkarik handiena Aritzek berak noski. Lehenik ikuste zagun zer gertatzen den tanto honetan. Eskatu egin dio, Barrura. Eta bukatu da. Eta Aritzek berak bukatu du. Azken bi tantoak berak bukatu. 15 eta 10 lehen da biziko jokoa, 15 eta 12 bigarrena, Aritz Erkiaga eta Jon Ibar Luzea. Bigarren urtez jarraian
urterako neguko lehiaketaren, Winter Series lehiaketaren irabazle. Eta, bero, Ladutx eta Mantzi lehiakor izan dira, ez dute bururi makurtu, lanean jarraitu dute, Ladutx ez dugu trenpurik gorputzaldirik aldarterik oberenean ikusi, baina txapelketa ederra jokatu dute eta Urrats irabazlea Gane. Gurekin ditugu egungo txapeldunak ziren eta txapela berretsi dute. Zorionak bikotea zer nolako lana egin duzuen. Eskerrik asko, ez da izen erreza, bigarrez eta txako ondo hasi. Gero mina hartua baritze, baina azken pelotazu behitzela gota dago, partidu osoan modun da azkarrak horri irazigu. Garrantzitsuena txapela zarago zer modu zaudeari? Ondo. Zer gertatu zaizu? Eso, hemen edatzi endogote, holan, espasmo bat edo. Utzi gotu. Beno, bikote, gero jarraituko dugu, orain ospatu zazue horretarako garaia da eta zorionak. Eskerrik asko. Aritzen arpegi keinuak Barka Xavier ondo dagoela esan digu, baina bere arpegiak ez dio hori edo ez zait behintzat hori iruditu min keinuak egiten ari da eta. Hitzak eta keinuak etzeto zen bat, ezta? Ez. Bueno, hitzeko gizona da, Aritz eta pensa ezagun ez duela ezer larririk izanen, tira. Berak ere ez du jakingo. Eta gaur igurtziren batzuk hartu beharko ditu, fisioren bat edo masajistaren bat edo beharko du seguru asko eta bihar berriz, ez da ginik, bidaia noiz duten ere, baina Bizkain Cup izeneko lehiaketa garrantzitsu hori dudan egon daiteke Aritz Erkiagarentzat, ikusiko dugu, ez badila alakorik izan. Ordoaz txapeldun ordeak Mantzi aurretik, Ladutx atzetik, lan ederra egin dute aurtengo neguko lehiaketa honetan. Ladutxek lehenbiziko partidan ez zuen errematerako eta grina hundirik erakutsi, baina ondorioak atera zituen eta handik aurrera beste jarrera batean ikusi dugu eta gauza on asko erakutsi ditu eta Mantzik egin duen urratsa oso aipagarria. Txapelketa latza egin dabe bisek, ez da? Egixe da gaur igul, Ladutxek ez da bela erakutzi ez, aurreko partidutan erakutzi da baina ausardi hori, baina, ona heltzi bezari edarra da, eta zorizonak bisek. Erkiagaren keinuak, min keinuak dira. Eta hortxe dira. Ladutx eta Mantzi bizkarretik egoza. Txapeldun orde. Onde hiela bio. Eta orain Erkiaga oso lotua, oso lotua. Erkiaga eta Ibarluzea txapeldunak. Jendearen agurrak eta zorionak jasoz kantxara berriz ere Festalari gazten etorkizuneko izarren arkupetik pasatu eta podiumaren goreneko koskara. Erkiaga hau ez da aspertzen irabazteaz, Beti goze, irabazteko goze.
Beti goxe. Jan eta jateko, Eta Jonepe datu edarrak, Winter Seriesien, bi parte hartze, bi txapel. Egixe da, Aritzekin jokatu da bela, baina Aritzek bakarri bezilek irabazi. Txapela ezarri diete, eta orain Joseba Urkiola, Euskal Telebistaren kiroletako zuzendariaren eskutik. Pilotaririk hoberenaren saria. Zalantzari baltzen duten mutilak. Ez. Gaurko honetan gainera gauzak alredez jarriak honi, lekuen min hori hartu da benien, ez da pokildu ez da hartzera, baizik eta berak indaue partidu irabazteko tanto bai, eta merezimendu oso. Konfitia sua eta garra. Eta lau finalisten irudia. Pero irabazleak irabatean kantxan harrapatu ditugu. Aritzen irrimurritza. Gaztearen keinu lasaiagoa. Eta orain lasaixeago harrapatu ditugu geuk ere irabazleak. Eta ondoren galtzaileak ere bai. Hementxe dauzkagu sari eta guzti. Esku gehiago ez dauzkazulako, sari gehiago jasotzeko, Ari, zoriona. Eskerrik asko. Pilotari onenaren saria ere eskuratuz. Bueno, hau binakako bihar bada, ezta? Aurren aukerak eukitzeko atzin lan honain bida, kantxan ondo erin bigara, eta igarri da, ez da, ondo eruten gari. Jon, sekulako txapelketa jokatu duzu, gaur ere oso sendo, oso gutxi galduta, eta horren adierazle buru gainean daukazun txapela, zer sentitzen duzu? Poz asko, zeinek esangoan birritzen segitzen irabaziko gendule Winterra, genkizen lan asko enbi gendule, txapelketa oso, pareja oso onak egon dizelako, eta hoxe partiduz partidu joa, alik eta papelonen haitzen, eta bueno, azkenin helburu lortugu, osake oso pozik. Orain, aletu dezagun partida, lehen setean gaien duzareten, nagusi izan da, zesta aldatu bat eta beste horrek eragin aldu zuengan. Bai, lehenengo zetin, bueno, gu ondo hasika ez, komodo, eurek igule ez dakit urduri edo, normalin eitzen ez ditzu esan faio batzuk eitzen hasidi, gero ludoi bez ez dira apurtuako, eta ni pentsetot horre pizkaten rebezago indizela, baina, bueno, gero bigarren zetin beurek jaurten di dana mota, beste aukeraik ez da beuki, eta hor ja pizkagitxuak osta baku. Aritz, sakiarekin ere, 5 pasa egin dituzu, zer pasatu zaizu une horretan zure buruti? Ez, hori kontrolaute gonda, nahi izen dute saki luze atara, mantik atzetik errestetako, luze atate izo, eta gero, bastante lasai egonaz horraldetik. Aritz, amaitu berritan, ondo zaudela esan diazu, baina zure arpegikerak barkatuko diazu, baina ez dio horrelakorik. Bueno, eutziko zeu. Animo bikote, zorionak, eutxi txapelari, eta gozatu momentua. Eskerrik asko. Zorionak. Asko, bai. Zorionak, bikote, zorionak, txapeldunoi. Berriz ere maila ikaragarri erakutsi, elkarren osagarri ikain direla ere bai, bikote konpentsatua, orekatua, konexio honekoa, ederra. Edarra, dudaipe barik, alkarra ondo eskontzen dio honek, Bixepe langile utzek die eta hori kantxan ikusten da. Beno, neguko lehiak eta amaitu zaigu hemen dituzue, irabazleak eta galtzaileak denen besarkadak jasotzen. Baina zesta punta, ez da neguko lehiak eta bakarrik, gero eta egutegi osatuagoa du urte osoan zehar, eta orain Bizkainka aipatu dizuet, baina emakumeen Winter Series lehiak eta ere etorriko da, eta horiek denak ikusi ahal izango dituzu Euskal Telebistaz. Gaurko finaleko datuak, Erkiagak 4.573 metro egin ditu. Ladutxek 4.823. Abiadura motelean eginak izan ditu Erkiagak 147, 140 Ladutxek, ertainean 142 eta 146, abiadura bizian 11 Bizkaitarrak, 14 Lapurtarrak. Esprintak
amasei Erkiagak, Jeseus, hau aldea. 42 sprint. Ladutxek. Sprintik azkarrenean, 22,3 kilometro orduko Erkiagak, 24 terdi Ladutxek. Eta sprinting luzena, Ladutxena. Aurrelari eta meintzat. Eginak, 17. Ispastertarrak, 10 getariarrak. Galduak 6. Erkiagarenak gehienak erasoan. Pilotakadak, 83 Erkiagak, bikoteko 61,6, hor zama handia eramandu gaur, bikotean Erkiagak, Ladutxek 17 pilotakada, bikotean 153 terdi. Eta atzelariek, 3.600 eta 75 metro egin ditu ibarluzeak, Mantzi gaur batez bestekotik behera geratu da, 4.400 eta 55. Abiadura motelean ibarluzeak irutik bi, 175, 156 Mantzik. Abiadura ertainean 29 eta 29, eta sprintak 9 ibarluzeak, arroxak askoz gutxiago hili dira, normalean seinale ona izaten da. Eta 26 sprint Mantzik, azkarrenean 21,6 ibarluzeak, 20,4 gaur Mantzik. Eginak 3 ibarluzeak, 5 Mantzik, galduak bakarra Jonek, 4 Mikelek. Pilotakadak, 58 batak, 67 besteak. Eta negarrez, lehen guzua. Zer den intentsitatez bizitzea, Garaipenak eta neskalaguna. Garaipenak ospatu, berenak balira bezalaxe, eta porrotetan ere, erabateko elkartasuna. Eta galtzaileek, ea zer dioskuten. Hemen ditugu aldamenean, Mikel, irudi polita ikusi dugu lehen guzua triste zuzeu, zer modu zaude? Joantxe momentan irudi horrek ikusitxa, emozionauta, arro egizizan indau txapelketiakin, finalean ere gero aukerak eukideu, ideiagatik netorrega jokoa pixkata aldatzeko eta beste planteamentu batekin, ideiak argi eukiditzu bai partidu hasieratean amaieraino, horrekin zeritxu da, eurak eukideuen aukera gazmoen dugu, guk utz batzuk enditzu eta nik uste tortxe ondala, desberdintasuna partiokoa. Mikel, txapelik ez duzu buru gainean, baina gaur lanak eman dizkiezue eta hortxe gontzarete, bigarren setean ere lanak eman dizkiezue. Bai, bigarren setean ikusi da, amaieraino bertan egon gara, amaika, partioa gainean, paroi hori ostu inda, partioa hor pixka parago inde bai, eta inkomodidade pixkatea, nik uste balorazio total baten da oso pozion beharko ginala indeun txapelketiakin, finala beti batemate galduin beheu, oaingoan gurito gauzagu, baina aurrera seitxu eta horrengoan txapela mila joa, Ludovic, hoy no ha podido ser, pero habéis jugado un buen partido. Yo creo que no, la verdad es que teníamos una estrategia, fue de quitar la pelota a Aritz. Y finalmente nosotros nos confundimos, hemos haciendo errores que normalmente no tenemos que hacer. Tal vez es la presión de la final o no sé qué, la gente dicen que no tenía nada más ninguna presión porque no estamos favoritos. Pero la presión que está buena o que está falta siempre está. El que quería hacer una presión buena, pero finalmente acarentar así es una decepción porque yo creo que no hemos jugado un partido para ganar este torneo y finalmente ellos solamente juegan bien. Esto es que está un poquito una decepción para nosotros. Ludo, os ha pasado de todo. En el primer set ibais perdiendo 10-8, si no me equivoco, cuando se te ha roto la cesta. ¿Qué ha pasado? Ya, rebote al suelo como siempre, porque estoy un poquito a retarde, entonces me pongo al suelo para poner un poquito de velocidad a la pelota y la punta al suelo, toca el suelo y ahora se está cierra un pista, pero no es una excusa porque finalmente, después la cesta me escapada un poquito, pero no fue culpa de eso que perdimos el partido, en serio. Yo creo que hemos hecho algunos errores, tal vez culpa de la presión de la final y todo eso, por eso que es un poquito de pena que salgamos de torneo hoy. En el segundo set también habéis jugado bien, aunque nos digas que no. Ha habido momentos muy igualados en el encuentro, pero en los momentos clave quizás ellos han acertado más. Es eso, es el momento clave. Yo creo que como en el primer set hemos siempre haciendo cerca de ellos, pero al momento tenemos que hacer
otras cosas, para un poquito más para finalmente ganar el set. Si no lo quitamos, ya a este momento hacemos algunos errores, igual Miquel que yo. A partir del segundo set saco fatal. Sabemos que contra Aritz, si no pasas el saque, es casi imposible de ganar el partido. Por eso todo esto tenemos un poquito de decepciones, pero bueno, estamos contentos de jugar aquí en la final Frontón con un público que está increíble. Es una cosa de locura. No hay que mirar mi cara porque es una decepción de perder la final, pero en una hora estaré súper feliz de vivir eso. Pero para este momento es una pena. Bikote orain burumakur zaudete, baina Mikel, kontuan hartu behar da egin duzuen txapelketa. Hasieratik bikote moduan, ondo ulertu zarete. 2 partida galdu dituzue. Txapelketa jendea zutik jarri duzue. Ikaragarria da lortu duzuena. Bai, lehen esan dizut, lehen esan den bezala azkenean nik uste da arroteko txapelketa egin deula, hasieran bikote, nik esan beti izan dut, hasieran bikote ikusi ginean basekigun txapelketa hon bat etxeko gai ginala, kantxan demostra dundu hasierako partioan, ez ginen asmau gure jokoa benetan zein izan behar zen, hortik aurrera partiduak ondo prestatu ditugu, kantxa barruan ondo komunikatu beha, gu gure jokoa erakutsi dugu, eta nik uste oso txapelketa hona indeula. Bikote, altxaburua, Ludo, altxaburua, Mikel, gozatu momentua, naiz eta sarre egon, txapelak helduko dira, lanean jarraitzea besterik ez da gelditzen. Hondaiela asko eman diote txapelketa honi, eta Ispasterko alkatea ere hortxe da, Garbine. Bertako semea zarro, nola ez, eta herritarrak ere bai, inguru zabaleko mutila da gainera Aritz. Eta gaur ospatzeko eguna dute, espero ezagun, hor Bizkar Sorbalda lepo inguru horretan izan duen uzkurtura edo denaldelako hori ezer larririk ez izatea, eta datorren aste honetan Daniako pilotalekuan Bizkain Cup lehiaketa jokatu ahal izatea, eta esan dizuedan moduan, Euskal Telebistaz ikusi ahal izango duzue finala, datorren larun bat gauean zuzenean. Eta emakumeen Winter Series lehiaketa ere ikusi ahal izango duzue, eta, zesta punta gorantztua da mutilak. Bai, eta jarrai daixela, era horretan. Jarrai dezala urte askoan. Festa ederra dago, Jokin. Edarra, izena berak esaten dago, ezta? Festa edarra dela. Posa emoten da frontoiko lan ikustiek. Ia hau Gerniketik aratago ebadoian, zoitxua Gernike PTP ikustera, baina, ni postuko nintzake Euskal Herriko beste frontoi batzupe, holan ikustia. Horretan, asmo horretan dihar dute, eta izan dezatela arrakasta, zinez opa diegu, eta guk gaur arratsalderako itzordua finkatuta utziko dugu. Gaur arratsaldean 5 eta 10 guk prest izango gara Atano 3. Lehendabizi partida erabakigarri bat. Serieko txapelketan, Dariok eta Gabirondok jokatuko dute Larrazabalen eta Lizeagaren aurka, Lizeaga Salaberri 2. ordez. Irabazten dutenak playoffetara, galtzaileak etxera. Gauza bera, txapelketa nagusian, Altuna 3. Pikuñarekin arituko da ez Arangurenekin. Enpresaren erabakiz eta aurkariak Peña 2. eta Albitzu ikustekoa izango da hori ere. Beraz, plazer bauzue. Arratsaldera arte, izan ongi!